Bideo honetan, Euskadiko Lanbide Heziketak bultzatutako ikaskuntza ereduan IP bat modulua integratzeko beharrari buruz argia ematen saiatzen gara. Horretarako, lehenik eta behin, ikaskuntza ereduaren ezaugarri bereziak erakutsiko ditugu. Eta ondoren, integrazioa ulertzeko gako batzuk eskainiko ditugu. Eraginkorragoa, errazagoa eta garinagoa izan dadin. Lanbide Heziketako azken plan estrategikoetan agertzen diren ezaugarri artean bi hauek daude. Ikasleak beren ikaskuntzaren protagonista izatea eta ikaskuntza esanguratsua izatea. Hori lortzeko, erronketan oinarritutako elkarlaneko ikaskuntza aktiboa sustatzen da. Eta ereduan zehaztu duguna. Horrela, EIP bat ereduan integratu nahi badugu gauza batzuk hartu beharko ditugu kontuan. Kontuan hartuta ikaskuntza ereduan gakoetako bat irakasle talde autokudeatuen funtzionamendua dela EIP baten erantzukizuna zikloko irakasle talde osoarena da. Beraz, moduluaren ikaskuntzak dinamizatzeaz zu arduratu zaitezkeen arren, EIP baten ardura irakasle talde osoarena da. Horrek esan nahi du irakasle guztiek izan behar dutela EIPren helburuen berri. Bide batez, dinamizazioaren arduradun izateak ez du esan nahi dena zuk dinamizatu behar duzunik. Ez galdu bideoaren bigarren zatia, prestakuntza zikloaren jarduera osoan modulua nola ulertu behar den erakusten duena. Gauza asko argituko dizkizu. Moduluen arteko erronken araberako programazioari erreparatzen badiogu, EIP baten ikaskuntzak erronketan garatu behar dira beste modulu batzuetako ikaskuntzekin batera. Ohiko ikasgelan, baina baita ikastetxeko tailerretan, enpresetan, garapen agentzietan, kalean eta abarretan ere, EIP baten ikaskuntzak garatzen dira. Horrek ordutegiak malgutzeko beharra ekar dezake. Hori egiteko, zalantzarik gabe, irakasle taldearekin adostu behar da. Parte hartzaile bakoitzaren eboluzioa ebaluatzen da. Erakusten dituen eta irakasle taldeak ikusten dituen ebidentziak kontuan hartzen dira. Irakasle guztiek parte hartzen dute EIPren ebaluazioan. Kalifikazioa ikaskuntzaren emaitzetatik lortzen da. Laburbilduz. Irakasle talde osoa da EIP baten arduraduna, eta nolabait parte hartzen du haren garapenean. Ikasleek modulu arteko erronketan modu integratuan garatzen dituzte EIP bati lotutako gaitasunak. Ikaskuntza esparruak askotarikoak dira, eta dedikazio, espazioei eta denborei eragiten diete. EIPrekin lotutako gaitasunen bilakaera hausnarketen bidez ebaluatzen da, eta ikaskuntzaren emaitzak kalifikatzen dira. Orain arte, ikaskuntza ereduan integratzearekin lotutako gaiak aipatu ditugu. Baina oso garrantzitsua da, ondo ulertzea, EIP batek zer helburu duen, eta zer eginkizun betetzen duen ikasleen ikaskuntza prozesuan. Norbait lanbide heziketara hurbiltzeko arrazoi asko dauden arren, badakigu azken helburua enplegagarritasuna dela. Hori lortzeko, lanbide heziketako ikastetxeek eskura ditugun baliabide guztiak jartzen dizkiegu eskura. Espazioak, irakasleak, tailerrak, edukiak, esperientziak, enpresak eta abar. Enplegagarritasuna, beraz, ikaslea garatzen ari den ikaskuntza jarduera guztiei eusten dien bizkarrezur bihurtzen da. Ikasleek garatzen duten edozein gaitasun tekniko edo zeharkakok, enplegagarritasun ibilbide pertsonalean lagundu nahi du. Heziketa zikloko modulu guztiak daude nolabait helburu nagusi horretatik zintzilik. Sumatzen ari zara, ezta? Lehen FOL eta EIrekin asko kostatzen zen ikasleei eta irakasleei modulu teknikoak bezain garrantzitsuak zirela ikusaraztea. Baina orain modulu guztien helburua, enplegagarritasunerako ibilbide pertsonala osatzea da. Amaitzen ari gara. Ikasleei enplegagarritasun ibilbide pertsonala aberasteko gaitasunak garatzen laguntzeaz gain, ikaskuntza esperientziak ere eskaintzen dizkiegu autoorientazioa edo ikasenpresa gizako kultura ekintzailea sustatzen duten erabakiak hartzeko. Adierazitako guztia baliagarria izango zaizula espero dugu. Eskerrik asko bideoa arretaz ikusteagatik.